Ostia, berandu iritsiko nauk bideoa grabatzeko. Jajaja, que guai. Baja confirmada. No paren hasta que estén todos muertos. Kaben, gioi hau zenek idatzi. Bueno, berdindik. Zezate dugu gaztiak hementxe, beste euskarazko gameplay batean, kasuretan baja konfirmada. Eta nungo mapan, mapa plazako mapa. Hor pixkan manko, beti bezala ordun. Hemen ari nintzen jolazten nire lagun batekin, Josgelekin. Hemen txari ginen, dena ematen. Kasuretan AN-94 armarekin. Gutxi faltatzete den arma prestigiatzeko eta berarekin ibilin azkeneko alditan. Primeran, hemen, sai, perfecto. Bai, apunteria mejoratzeko aukerare, txarra ez egizako. Baina, bueno, tira, bai, zoe jokoretan praktikak balio duela, eta taktika edo, taktika ditzare. Hemen txai ikusten duzela, neko partida polita izan zen. Akaso, igual, nire hotxa pixkat, nola esango nuke? Nasalegia edo mokosegia edo haitzen baldin mauzue, lase egon, erdi gaixo nabil, gripe dauka, gripe del pollo olakon bat. Lase, amonak sopita eman dit eta ja hobeto nago baino tira. Aztu gabe komentatu egin behar dut, orduan beraz, hemen txera bil. Hemen ikustu zela, txapak hartu, txapak bota, nire lagunak hil, besteak bai, hotxeak ginen. Ratxa polita atera nuen, partia honetan goratzen duten bastante entretenere izan zela. Esan berra dago plazako mapa hau pixka eta raro egiten zaila batzutan bere respawna edo harrapatzeko. Zen badakizue gehiagik sartzen bali mazarete respawneko lokoan aldatu egiten dela. Hor txampiñoi bat, izkina batean, bazpare, pare eta erori egingo den edo hortxe eusten posterran zen. Hemen txik guztun zela, ratxa oso aterata, kazadorea bota dut eta paketea gorde egingo dut. Bazpare, ze hemen jendea respawna ikusteko nuntzegoen, kontuatu nintzen dominioko C banderan dan zegoela, beraz, zain egon jendea agertu, akatu eta libra usteko bidea zera botatzeko. Maleta, abertzen tokatzen ziteten, karo, nire suerteakin. Partida honetan ikusi zuen tokirik aproposena ez dela, maleta eskatzeko, hortxe, atzitik, nola ez, naiz da jakin da. Zetik anetorriko zirela, bazpare bizkarra eman, hortxe. Bota dut, aurrenengo maleta, eta abertze tokatzen zaidan, tikta, bazpare komozenara, aber norbait bazetorren ez, eta hoxe, UAV de respuesta, primeran. Ez dituzartak balio, baina, bueno, puntuak lortzeko balio ditu, Ratxas de apoio ditu zailo horietakoa, bai, zue ratxas de apoio direla UAVA, kontra UAVA eta VSATA. Nire kasuan VSATA ateratzeko pixkat hobetu beharko du nire apunteria edo jolasteko era, ze oraindik ez naiz kapaz ateratzeko, baina tira. Txarrak badaude jokoretan, alegia ni. Egia esan partearetan nik apunteria dudala demostratu nuen, baina bueno, tira. Berdo. Hoxe, eta seguru, nahi tokatuko ez dela, baina bueno, tira, hortxe hilik naiz, berdo. Aurrera. Jarratuko dugu gameplayerekin aurrera. Prestatzen ere naiz, beste gameplay bat, kasu enten zombiak erena. Eta gaur arratsaldean jolasten ari nintzen bitartean, juego de armas, Juego de armas, bai. Ez, una la recamaran. Beste partida aldore bat atera zaite da hori nahigoko dut, ikusteko, nola pertsona, apunteri gabeko pertsonak ere noiz, edo, hola, 1000 partidatik behin irabaztean bada hoela. Karo, nola irabazten da, besteak zu baino txarrago direnean, ez da, karo. Kanalen eta gameplay honak ez, gameplay divertigarriak edo bestelako gameplayak joko ditugula. Hemen txe, pixkana horrela doa gameplaya, ikusten duen bezala, taktika pixkat iskinetan gelditu, pixkat erdi kanpeatu edo izango litzatekeena. Tira, mapa osoan zehar mugitzeare gustatzen, ze behin omen saiatu naiz iskina baten geldik egoten, baina ez naiz kapasa izan
5 segundutatik pasatzeko, pentsatuaz. Ze hostila iteiandik izkina hontan atiai behira, zikio norbait zatuta hilingozia. Ni baina azkarra puntatuko hai. Beitu, hoxe, horrexegatik esaten du, joku puta hontan txampiñoi asko dagoela. Tira. Hementxe botatzen dut pakete de ayuda horko izkinan, inorrek ez diten ez molestatuko, nahiz da egia esan leku pixkata raro da paketea botatzeko. Baina, bueno, parte honetan pare bat aniz botako dut paketean leku hortan. Ez dakit zebaz galitu zergatik hor botatzen dudan, ze nik edo zen lekutan botatzen dut paketea, ez daukat inungo problemaik edo. Eta horregatik askotan paketearen zaina, gomitatean, akatu egiten didate, eta nola ez paketea galtzen dut. Baina, bueno, hori pixka partida ekilibratzeko, no? Ai, ez dula, aztu. Hoxe, ikusten zuzela erdi gaixo nago eta. Hementxe, horretik Helmstrana dut botatzeko, zai egon nintzen hilarte, hola lasaio ikusteko beraiek nontzeuden eta botatzeko. Eta bi pertsona akatuko ditu gestoraren, ez dago gaizki. Baina behintzat oraindik ez dakit erratxa horiek nola erabiltzen dira, zehazki. Ze leheno esan dudan bezala, erratxa horiek ateratzeko pertsona asko hilber dira, edo, bueno, txapak edo dena delakoa, eta nire nahi zuen oso jaioa joku honetan, baina tira. Asuntua esaten bezala, jolastera etorri gara, divertitzera, ez irabaztera, humorenekin hartu. Naiz da 50.000 aliz hil, joko honen grazia, berez lagunekin jolaztea da, lagun arteko pike hori sortu, ez da, berzenek akatzen duen zein gehiagotan eta horrela, baina beti gertatzen dira holako gora berak, ez? Norbaitek partida batean ez dakiz zergatikan, kasualidadea edo eska... Betu, beste txampiñoi bat hortxe, joder. Egun honetan txampiñoian bilketarra. Seguro naparrak zela danak, Aixo, naparrak oso txampiñoi zaleak direla. Txampiñoi edo zetazaleak edo onjo zaleak edo dena delakoa. Hementxe primeran, turn on eta bera. Inglesa zertakoan beti de pixka divertigarrega da, no? Turn on, lago un drop shot, un quick stop, un quick up, kaka. Hemen, zeratu bergara euskarari bere bultzada ematen, hementxe, berriro ere pakete atatzeko txokoan. Esango nuke kasualidadea, ez? Baina, partida bukatutako esan nuen, pentsatu goza, baina gehiago pentsatu nuen. Zekon diteanik izkin honetan pakete atatzen, si jendia alde guztietek eta hortzek leku gonta. Bueno, hemen a la aventura. Eta hola, xe. Bizkana, por cierto, goratzeko. Nire lehen esan bezala, nire lagu joskalegin jolasten ari nintzen. Eta esan dit, dituela partida interesgarri batzuk, eta aurreko urrengo astetan edo, segurazki bere partidan bat edo beste joko dut ikusteko, nola jolasten duen, analizatzen bere jolasteko era, zergatik joan den hortik edo hortik, alegi, asmatu egingo dut dena, egingo dut profesionalaren egingo dut, baina puta idea jakin gabe, noski hemen ikasita inorresten jaio, baina tira. Eta hoen partidotako punturik importante, hemen botako dut... Ez dut bota? Bota dut. Leheno fijatu golen zeten botan dut benzin boti bat horrizkinean. Bira osoa emango dut jendea egiten, eta gero justu bukaera aldean benzin boti horren patakatuko du, baina tira. Hori beti izaten da, hortxe, ustet, agertu dela. Ikusten zela apunteria miragarria dokat. Eta hola xe. Da hemen, batean gelitu egingo naiz, estatuaren teknika erabiliko dut eta ikusi. Tita, ez daiz momentu ere egingo, telefonos deitzen didat, eta bueno, gelituko naiz basparete, el que no se mueve no lo matan. Eta hortxe, Victoria, earki. Eta hola xe jontzan, Eta orain, estraklipa. Hementxe, hidroko mapan, dominio, MK48, dominio jolasteko erabiltzen dena armarik, armari politena niretzako gehien gustatzen dena, ikusiko duzu, nolako masakrea, 100 bala ditu, hor bazpare segi eta segi, akatu arte, non-stop, hola, ikusten apunteriarekin, hementxe, beste, 3, hor parean beste bat, 4, bandera hartzen, benzin bauti, 5,
ratxa guztiak atatzen ditut, eta balari gabe gelitzen naiz, pistolarekin saiatzen ez, baino... Ez dut dortzen jende gehiago giltzea, espero gustatu zaionan, eta hurrengon arte!